Ander, zutanik gizonak gara? Galdetu beharko genioeke elkarri. Ni gizon bezala definitzen naiz, badakidalako gizarte honetan kanpoko irakurketa gizonezkoarena dena, eta nire harremanak gizon identitatetik eraiki ditudalako, gizon bezala ezitu naute, eta gizon bezala jaio nintzala esan zuten. Orduan, bai. Gizona izatea zer da? Oso galdera zaila da. Egia da genero rolak geroz eta gehiago aldatu direla, eta gizon eta emakumeen arteko muga horiek geroz eta lausoagoak direla, baina existitzen da mutil izateko eredu zorrotz bat, adibidez. Indar fisikoa, exitosoa izatea, zer da exitua? Ba hori lehenengo izatea beti, ez izatea beldurrik ezertarako. Zer da beldurra? Beldurra da daukagun antzinetatik babes sentimendu bat. Arriskuetatik babesten gaitu. Nere amak beti esaten du, el cementerio está lleno de valientes. Baina zer egiten dugu gizonok esaten digutenian a que no hay huevos. Egin behar dugu bai ala bai. Zeda, edo egiten dozu, edo bihurtzen zara kuadriako marikoian. Eta inork ez du nahi izan marikoia zergaitik, feminitatearekin lotzen dugulako. Osa, femininotzat hartzen dugun guztia, deusezatzen dugu. Orduan, gauza horiek guztiak txikitatik, klaro, zu inkluso munduan zaudelaren konstiente izan baino lehen, ja tratatzen zaituzte mutil bezala. Eta pertsonak ezberdintzen ditugu. Nire kasu pertsonalean adibidez, niri tokatu zitzaidan izatea klaseko marikoia, orduan hasten zara, pizkat performance moduko bat egiten, maskulinitatearen performance hori. Orduan adibidez nire kasuan superbibentzia gaitik, nik ez izateko klaseko marikoia, klasean zegoen beste mutil batzuk bebai luma sekatela, eta orduan beraiei tokatzen zitzaien nian pairatzea irainak eta olakoak, eta penalizazio hori, niri askotan tokatu zait, mutil talde horretan sartzea eta komentariore bat inkluso egitea. Pertsona hoiei, zedenoi erakutsi digute, helburua zela gizon horietako bak bezala. Guri min egiten ziguten gizon edo maskulinitate hoiei heldu behar geniela edo hori zela gure helburua. Zergatik dago maskulinoa izateko gogoa edo nahi hori? Saritzen delako. Osa, maskulino izatea, gizarte honetan maskulinitatearekin zerikusia daukaten gauza guztiak saritzen ditugu. Begira adibidez, zaintzalanak. Zelan daude rekonozituta zaintzalanak. Zenbat diru, irabazten dute zaintzalanetara dedikatzen diren emakumeak, eta ez dut esaten zaintzalanak direla femininoak, baizik eta feminizatu direla zaintzalanak. Guzti honetaz, denborakin jabetu zara? Nik honetaz konturatu naiz, nire lagun neskei esker. Feminismoa gaitik izango ez balitz, eta nire lagun feministei esker izango ez balitz, nik ezin izango nuke horrelako prozesu bat jasan eta ailegatzea hori nagoen momentura. Maizki guzu gizontasun eredu berri horien adibideak? Bale, adibide zehatzak emotea zaila da, klaro, maskulinitate eredu berri bat zer da, etxean laguntzen duen gizon bat? Osa, hau da, heldu funtzional bat bezala konportatzen den gizon bat. Baina ematen du gizon batek bere seme-alabak zaintzen baldin baditu, etxeko lanak egiten baldin baditu, eta hori feminitatearekin erlazionatzen diren gauzak betetzen baldin baditu, batian bihurtzen da superheroia. Emakumeak da matez dakizan bat urte hori beraiek bakarrik egiten. Eta guz egin dugu bitartean. Beraiek aldundu dira, oholtzaratera dira. Pairatu dituzten opresio eta eraso guztiak azaleratu dituzte. Publikoki horrek dakarren erantzunarekin. Gizonezkoak zein dugu bitartean. Barra behiak ikutu eta feminismoak kritikatu. Punto. Eta gainera orain ari gara eskatzen feminismoari eta emakumeei guri ezitzea eta guri laguntzea gure maskulinitateak birpasatzen. Orduan, zer eredu eman alditut maskulinitateak aldatzen ari direnak? Gauza horiek guztiak aldatzen ari ditugu, baina niri gustatuko litzaidake gehiago zentratzea aldaketa horretan, zipristintzen bezalako taldeak egiten dugun lana.